Epa lagunok ongetorri Lastotxaplen kanalera ongetorri. Kaskurroren Eskoziaren bigarren partidu honetara. Aurreko partiduan ikusiko zenuten ez bi eta gutxi irazi genuen. Estatu Batuak bi eta galdu Katarren kontra. Irazi genuela Hungriaren kontra. Eta aurrengo partiduan entrenament da burro bat. Ustut ongetorriko zeigula. Bat bi gaur ez da bilaguz ondo. Eta hiru bai haituko dugu. Vale, bigarren partiduen kontra. Belgikaren kontra. Irazten badugu garrantzi izan daiteke. Guazen partidua jokatzera. 76. minutuan noski. Soilik Kaskurrorekin. Hori da gure helburua. Zero. Gol bat. Eta gara. Eta Kaskurroren lehendabiziko gola Eskoziarekin. Ongi, Beltzika utz Eskoziak bi. Kaskurroren lehendabiziko gola. Kontra oso perfectua. Pin-pan. Taka. Barrura. Eta zeina berandu ekibetu da burrera, baina no. Kalkulero gehiago ez dauke bakarrik Milaneko Interrerekin ala. Bueno, jokalde haukatu harrera. Open da januza. Ongi, arte zeinak primera gelditu du baloia. Ahorita 4 minuta teseina joatea goraren bila arrara da. Gurak ere ez da bitza oso ongi.
Garaipena da, Hiru puntuak. Hala, bigarren gola. 0 eta utzekoa, gainera momentu garrantzitsu batean, jau 0 eta 3koarekin minutu bat ja deskantzuan, agur Belgika. Hain eskuinen garekin. Hau Eskurrio. Bueno, bitik bi. Galderik onenak. Bai. Txekia Errepublikak irasi du, Dago txarto. Beno lagunok hau izan da dena, bitik bi. Espero gustoko zen zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur.